Infantizidioa, genozidioa, Palestinan Gazan zehazki israeldarrak egiten ari direnak izen zehatzak badituzte eta zoru morala ere hankaz gora dinamitatu dute. Gaurko txiste txarren atalean baina garailea, ez da txiste txarra benetazko portada bat baita. Greenwashingak ere ekarri dugu gaurkoan ikusten duzue persona non greta ere izan daitekeela Palestinarekin elkartasuna adierazteagatik. Tengo ninguna duda de que las van a superar cuando lean la exposición de motivos y lean esta ley y se den cuenta que esté hecha con un único fin y con un único propósito, que es que nuestro país cierre las heridas del conflicto en Cataluña, abra una nueva etapa y miremos al futuro sin estar condicionados con una crisis que hemos sufrido durante demasiado tiempo en España. Amnistiaren legea erregistratu du beraz, gobernu Espainiarrak nork esango ote zigun Patxi Lópezek izenpetuta aurkeztutako legea izango zela amnistiarena, baina denetik ikusteko jaioak garenez, argi Bolaños ministroak esan du edonor ulertuko duen legea dela hau eta azalpen ugaritako orrialde dexente daramatza bere baitan amnistiaren lege proposamen honek, baina argi eskuinak amnistiaren lege honi egurra eman nahi diolako, Europa aldean nazioartean senatuan alderdi popularrak eskuinak duelako gehiengoa, edota baita epaitegietan ere. Ez da aztekoa, Vox eskuin muturreko alderdiak grebarako deia ere induelako, baina akaso greba egun batekin konforme ere ez, greba etengabeko bat, eta kasi-kasi Kapitolioaren beste kapitulu bat nahi dute baita Espainian ere, eta argi Fox katea Trumpen gertuko eta Trumpen kanpainaren erantzulea bertan izan dela eta ferrazeko giro txar horretan murgiltzen hasiak direla. Asteazken ostegun porra irabazi dugu badakizue, inbestidura saioa eta itxura guztiz, lehen bozketan aterako da inbestitua, Patxi López esan behar genuen, baina Pedro Sánchez izango da. Atentzio eman digun datua, izan ere, sare sozialetako zalaparta guztionekin badirudi Sánchezek ez duela inolako babesik, baina historikoki ikusita izandako beste zenbait inbestidura, azken 15 urteetako babes zabalena du Sánchezek. Zerrote dago horren atzean agenda ezberdinek bat egin ote dute, Moncloako gobernu berrian estatu plurinazional hori ate joka ote da, horregatik ote daude eskuindarrak hain urduri, gauza da badakizue, halakoetan eskuina eta eskuin mutura urduri jartzen denean, arriskua eta arazoak datozela. Pentsa, 36 baina lehen 2 astetako kontua zela uste zuten, eta mende bat pasata oraindik ere, jendearen bila segitzen dugu errepide bazterretan. Irudi benetan gogorrak dira eta ez gara ez sufrimenduaren pornografia egitearen zale, baina zenbait unetan akaso lehen lerrora ekarri behar dira, triskantza ikaragarria gertatzen ari delako Gazan. Gazan eta palestinarrak bizi diren lurretan izan ere, baditugu haur jaio berriak egoera muturrekoan, baditugu kalean dijoazen gazten erabeak, ditugu Al Jazeerako kazetariak berriz ere erasoa pairatzen. Aizue, nazioartean baten batek zerbait esateko asmoa du. Akaso Europaldeko hedabide ugarik ez dioten nahiko oihartzunik ematen, baina badira, bai ordezkari diplomatikoak, baita estatu buruak ere. Gertatzen ari denak ez duela inolako tokirik, hau ez dela gerra bat, eta hildakoen artean ondotxo ikus dezakezuen bezalaxe soldadurik ez dagoelako. A não levar em conta que eles não estão matando soldados, eles estão matando junto crianças, já estão mais de 5.000 crianças, tem mais de 1.500 crianças desaparecidas que certamente estão no meio dos escombros.
Lula da Silvaren hitzak ziren horiek, baina Israelek ez du gelditzeko asmorik, beste 2 astez Gazako triskantzarekin aurrera segitzeko asmo argia erakutsi duelako. Eta zentsura mezuak ere bai, eta baita portadak ere, lehen atarikoan aipatu dizuegu, izan ere, greenwashingak ere biktima gehiago ditu. Nork usteko zukeen, Greta Thunberg berari ere gurra emango ziotenik, ikusi portada honetan, persona non Greta jartzera. Heldu dira Palestinarekin elkartasuna adierazteagatik. Sare sozialetan gertatzen ari dena, benetan beldurgarria da, eta Israelgo gobernuak bere triskantzari ezarri dion marka komertzialak aurrera segitzen du, eta txanponaren beste aldean hildakoak eta hildakoak. Gracias, Silver. Gracias, llevamos muchos años, 21 años que se hizo esta canción. Eskaperen doinu hauek ezagunak izango dituzue akaso, ezakit duela 2 hamarkadako abesti honek zenolako zurrunbilo eragin duen azken orduetan Palestinarekin zerikusia duelako. Eta guzti honi buruz aritzeko analisi sexia egiteko benetan mundu zabalean persona egokiagorik ezin dugu aurkitu, goazen Iruñe aldera, Nafarroako hiriburura, Iruñe astitzen gana, Gabon Iruñe. Nola ikusten duzu Eskaperen kontu hau? Akaso gure entzulek ez dute ezagutuko auzi hau, Txile aldera joan gara, eta entzun dituzuenak, ez dakit milaka eta milaka dira, hori ere deigarri egin zait, Eskapeko lako arrakasta izatea Iruñe, hau posible alda? Bai, argi dago posible dela, eta uste dut, sareetan ibili baldin badira gure ikusleak, ikusiko zutela ze irudi puska utzi dituzte, bai jendetza aldetik, ez kontzertu batean hainbesteko jendetza pilatu izanagatik, baina baita ere hor lehenengo lerroan zeuden Palestinako ikurrengatik, ez? Eta kriston Palestinako bandera bat zabaldu zuten, eta iruditzen zait hori izan dela ere sareetan bolo-boloka ibiltzaren arrazoia, ez? Intifada. Edo nola ere Iruñe, intifada aipatzen duzu, baina goazen kokatzen laguntzera gure ikusleak. Izan ere, eren egun, atzora aipatu genuen, futbolari buruz egunotan askotxoari gara izketan, eta ikasten besteak beste, Txilen bada, Palestina Futbol Klub, Palestinak errefuxiatu komunitate ugari dituelako mundu zabalean, tira, euren futbol talde propio ere badute, egunotan albiste izan dira, belauna lurrean jarrita, futbol zelaian ere ikusi ditugulako, orain honetan milaka eta milaka lagunen aurrean Eskaperen kontzertuan, intifada abesti hau debekatu egin du Alemaniak, berau jo ezkero atxilotzeko mehatxo ere indie Eskape taldekoei, iaia akaberan dagoen talde bati, mesedeiteko ere aukera bat izan daiteke, tira edo nolare goazen Txile aldera, ikusita zenolako arrakasta duten, ez diegu errespetua galdukoren txiletarrei Eskape gogoko dutelako. Que nadie tenga miedo. Que paren las bombas en Gaza. Que les dejen vivir en paz. En su propio estado. Soberano. ¡Viva Palestina! Segi dezagun, zertxo gehiago ikusteko gogoz daudela? Hoy más que nunca, con 6.000 de nuestros niños asesinados en Gaza, ¡arriba Escape! ¡Y viva Palestina libre! Palestina! Iruñe, ez dakite prest dauden ikusteko, pogo ezagun horiek ikusi izan dituzu, ezta? Kontzertuak egiten direnean. Bai. Gogoko dituzu? Ez zaizkitu gustatzen, horrelako jende pilaketak eta gobiatzen daiz asko, beraz, pogo baten erdian ez dauzue topatuko. Tira, Iruñe ez duzu irudikatuko lako pogo baten erdialdean, ez dakite ni neroni akaso beste garai batzutan, orain dela ez asko, tira, hori beste hon batera kutziko dugu, Iruñek elkarrizketa egiten diranean kontatuko ditute alakoak. Segi dezagun goazen Txile aldera, ze ikusgarri izan da benetan? ¡Viva Palestina libre! Hortxe motorrak berotzen, Iruñe, baimena ematen diguzu, pogo horri playa emateko, presa gaude, emozio indartsu hauei aurre egiteko?
emozioari eta maskulinitateari. Ederki ba, play? Tira, Iruñe, momentu hori akaso balio maskulinoekin zerikusi gehiago duen pogo bat izan daiteke, horrek eztabaida desenterako mandi ezaguke. Edonola ere, eskape taldea Txilen hain zuzen ere Palestinaren aldeko hainbeste ekimen elkartasun irekian, ze egia da Europa aldean, bai Frantzian, bai Alemanian, Erresuma Batuan, zigor desente, zensura, eskape bera ere debekatu, abeste hori bintzat debekatuta. Ikusten da herrialde batetik bestera eta kontinente batetik bestera giroa ezberdina dela, ein batean bintzat, ausartu gaitezke hori esatera? Bai, guztiz eta zeharo ez, hori ikusten dugu Europak, ja ez Europar Batasun mailan, baizik eta Europa kontinente bezala eta bere barruan dauden herrialde guztiak kontuan hartuta zenolako posizionamendua hartu duten eta hartzen ari direnez, egunerokotasunean Israelek egiten ari duen genozidio honen eta sarraski honen aurrean eta zenolako jarrerak hartzen ari direnez edo behintzat hasten ari diren Hego Ameriketan. Iruditzen zait ere hor badagoela geopolitika desente tarteko ez, askotan ez dena azaltzen eta iruditzen zait interesgarria agian hemen behar duguna ere Europatik ere da geopolitikaren barrunbe hoiek arakatzen hastea ez, ikustea zenolako interesak dituzten gure inguruko herrialdeek, Euskal Herrian ere interes handia dago Israelek hainbat gauza egin ditzan ez, bereziki EAen, enpresa batzuk bertan presentzia dutelako inguru okupatuetako edo okupatuetan eraikuntzak egiten edo beste nola baiteko zerbitzuak eskaintzen edo zerbitzuak eraikiz. Entzun duzue Iruñe edonola ere, Nafarrak edozein zirrikitu probesten dutela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarri erasotzeko, ez dakit, hemen ere beste gatazka batekin topo egin dezakegu, baina hau nolabait desbiatzeko, Gipuzkoan ia honetatik ies egiteko, goazen berriz Txilaldera, mesedez. Tira, donola ere, duela 20 urteko abestia, gatazka honek luze jotzen du, Palestinako estatu hori ez dakit honezkero erabat deseginda geratuko den, Israelek esan du, 2 aste besterik ez dituela behar, tira, beldurrara ematen du, ezta? 2 astetan Gaza suntsitu eta Cisjordaniarekin zer gertatuko den aurreikuste ez da gauza zaila, eta entzun izan diegun moduan, 2 milioi palestinar munduan ederki asko kokatu daitezke, ez ote da geratuko herri palestinarra mundu zabalean barreiatuta betiko? Bai, hori irakurri izan dugu gorko prentsan eta sare sozialetan bereziki X plataforman ez. Sinaiko basamortura bidaltzen ari direla, baina ja ez bakarrik Gazan bizi diren palestinar guzti horiek, baizik eta hori aipatu duzun bezala eta ikusi ditugun irudiak kontuan hartuta hasi direlako Cisjordanian ere bombardaketekin. Orduan, ez dugu imaginazio handirik behar jakiteko nola jarraituko duen, argi dago Israel badoala partidu edo norgehiagoka batean esango zen bezala todas, eta por todas hori barnebiltzen du inkluso bomba atomikoa ere erabiltzarena, edo bomba nuklearra erabiltzarena, ipatu izan dute, gero hortikan mugimenduak egon dira, como bombo gehiagirik ez emateko prentxan, baina aipatu izan dute, eta ez soldadu xume batek, baizik eta ministro batek, orduan ikusi beharko da. Niri oraindik geratzen zait askotan ez, ikusita adibidez onuko langile asko akabatzen ari direla eta horrela, iruditzen zait askotan
Twitter ez, edo eixa plataforma irakurtzen ez, ea ez algaren geratzen asko sare sozialetan mezua jartzarekin ni barne biltzen naiz, ea zer egin dezakegun, zer dagoen gure esku benetan zeo zer egiteko, ez? Horretan interzeditzeko. Hasteko eta behin akaso zurik eta kontu horietan ez parte hartzea izan daiteke urrats bat, eta horrek eguneroko bizitzako ziur, hainbat produkturekin eraginare izan dezaketela, halako sarraskia burutzen ari denari behintzat jokoa ez aldenean emateko. Palestinari buruz jarraituko dugu hizketan, ez dugu zalantzarik Iruñe, baina beste kontu batzuk aipatu nizkizut, baina bukatze aldera, guazen Txilera berriz. Iruñe, ez dira ez aparteko kontuak, ze bakarrik falta da Palestinarekin elkartasuna adierazten duten herritar edo elkarte edo erakundeak komunistak direla esatea, ze guztia asko nahaspilatzen ari da, sionistak eskuindarrekin, naziak Ukranian, estatu batuak sarraskia gelditu gabe nolabait parte hartzen, Frantzia eta Alemania ustez oraindik errudun, nahiko saltza dugu mundu mailan ezagite munduaren akabera dugun ezagit, gerra atomikoaren atarian ote gaude, baina gerra moralaren atarian bai, orain arte, azken mende honetan erekitako uste asko bertan erori zaizkigulako. Baina uste horiek benetan hausi badizkigu, azken egunotako erreferentzia bat izan da, sare sozialetako influenzerra. Ziur, nahi gabe izan dela eta Iruñek eskatu dit mesedez, atxoa jarriko duzu? Atxoa jarriko dugu. Iruñe, nik ez dakite zer egin, egia da analisia harilkatzen asterakoan sare sozialetan hainbeste gauzarekin topo egin, lehen lagun batek zera idatzi du sare sozialetan hau ikusi duen jendeak lan egiten ote du. Lan bai, baina aizue, langabezia oso gauza sortzailea izan daiteke eta horren bistako edo lekuko behintzat sare sozialak dira. Zer esan genezake atxo honi buruz, egia da, fatxodromoaz hizketan, por cierto, Facebookeko iruzkin ederrak idatzi dizkigutela, gubioi, fatxodromoaz hitz egiteagatik. Tira, denetik esan digute, persona jatorrak garela izan ezik. Baina horretan ataskatu gabe, Iruñe. Bueno, nola dago Espainia? Movida madrileño hau, ez dakit, interesgarri dago? Gorri ez dago. Hori, analisi interesgarria da bai. Zuzena. Ez, ikusten da, ari direla ahalik eta gehien tentsionatzen ez, fasismotik gertu dauden indar horiek, hau da, zentrotik eskuilera dauden guztiak, batzuk zentroan kokatzen dutelako euren burua, eta ari dira euren tresna politiko eta taktiko guztiak jartzen, ez? Lehen esan duan bezala Israel ari da joaten aportodaz, hemen badirudi ari direla jartzen euren baliabide eta eskura dituzten tresna eta armamentu komunikatibo guztia mai gaineratzen ari direla, ez? Eta horren barruan, ari egote uste irudi oso de ofiz. Eta guzti hau gainera, Iruñe, ez dakit, kalkulu politikoak izaten diren, memoria historikoaren ariketa egiteko alegin bat, baina 20N-aren bueltan datorkigu guzti hau gainera, atxo hau, Jurassic Parki lotutako frankistak, eta baitan neofrankistak ere, eta festa honetan inorrez da atzean geratuko, horretan ez dugu zalantzarik. Ernai Gazte mugimenduko kanpaina interesgarria egin zaigu, eta pi bat eskatuko izan ere, egunotan ezagun egin da, kaietanoen borroka kontzeptuaren baitan, Espainia puto defendatzeko, ez da, kontzeptu horrekin, eta Euskaldunek erantzerako zerbait egin nahi izan dute, lankidek irudiak erakusten badizkigute.
Eta ikusten duzue, hortxe, erdarazko bertsioa ere badugu, Iruñe, komentariorik, iruzkinik, sare sozialetan, ez dakite, sorkuntzak ez du mugarik? Nik uste dut, Ernairen kartelak, hain zuzen, ikuste dut lortu duela egileek bilatzen zutena, ez? Horren inguruan hitz egitea eta zabaltzea bereziki, ez? Agian, normalean iritsiko ez diren pertsona hoiengana iritsi delako. Aldekoak, kontrakoak, denetarik dago, Twitterren edo nire amonak esango luken bezala en la casa del señor. Bueno, eta hori esan da, horrek esan nahi du, Iruñe ez dela bustiko gaurko analisia honetan, datu batzuk, zifra batzuk, baina egia da, milaka batzuk badirela, eta gauzak dauden bezala segituko duela, testu inguru honetan. Bukatze aldera, gauza garrantzitsuak, poltsikoari lotutakoak akaso, horiek ere bai. Txundituta gaude. Ikusi ditagu nola erregistratu dute ardo marka bat. Zer? Registratu dituzte jateko gauzak. Registratu dituzte jantziak, katorrak, belarritakoak, lepokoak. Ez da erreza hau, Etekin ekonomikoien zati bat, behintzat, bueltatzea. Eta kitxo! Eta Sorioneku newsek endo asko erakutsi digun moduan, Sorionekuri buruz hizketan, Iruñe, guberri hauetarako akaso baten bati etzaio otu oraindik, baina eskua izanik, akaso, vibradore bat ere, tira, hori ez da posible izango. Ez da posible izango, besteak beste, marka hau ezingo duelako edonork erabili eta Nafarroako gobernuak, tira, elegite hori irabazi egin duela. Gaitz erdi, pentsa, Coca-Colak erosten duela Sorioneku eskua, eta mundu osoan ezaguna izango litzateke, baina ura ere kenduko ligukete. Analisia baikorra edo albiste ona, valorazio positiboa, Nafarra eragiten dizuelako bereziki diote. Bai, a ber, albiste baikorra da, azkenean da denon gauza bat dela ezingo dela privatizatu, baina hori da edozein kontzertu edo festivaletako sarrerak bezala, beti egingo da trampatxo bat, ez? Nork esaten dizu ez dela borondatearen truke, ez? Edo, bai, sartzen dut pajita hau, eta ondoan, Bajita sartzarena gaur akaso. Balio du, eskuak imaginatu dela lepoko bat, balio zituela 50 euro, pajitak orain balio dizu 50 euro, eta gainera da pajita eramatekoa lepokoa, eta lepokoa duzu opari. Tira, edo nola ere, Nafarrak pozik egoteko albistea bada, Euskaldunak oroar, Euskal komunitatea, mundu zabalean barraiatua bizi dena, eta akaso ofizialtasunarekin, naiz eta boxek entzutegi nazionalera jo dezaken, edo eta goi mailako estamentuetara, froga hori badugu, eta eskuari ez du heldu beharko diogu, eta gainera, gaur jakin dugu, 2024an Nafarroako museoan ikusgai izango dela. Beraz, Reina Sofian ez egotea, hori ere, albiste on bat da, baita Nafarrentzako ere. Etorkizuneko Nafarroako erreginaren museoan egongo da. Ba, alaxe, entzun duzuen bezalaxe, ez bazenuten aurretiaz horren berririk izan, Iruñek bere burua aurkeztua du, Errepublikako erregina izateko, tira, horretan ere segituko dugu, eta eskua, akaso, Nafarroako erreginak agurra horrela egin beharko luke, ezta? Tira.
Ederki. Nazten edo gina bezala zeo zer. Ederki, agur hobeagorik zitzegun okurrituko, Iruñe, eskerrik asko, datorren astean hemen izan naiz ditugu, ez dakigu Kapitolioan, Espainiako Kapitolioan izango den desastrerik, ala eta estatu plurinazional horren bidean izango te den presidente berririk Moncloarrean, horrek zuri bidea arraztuko lizukeelako diot, besteak beste, zure proklama horretarako, Iruñe, gabon pasa, datorren astera arte. Eskerrik asko. Agur! Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten historioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi, bizirik egon bedi. Galduta da sudana, Roskierak, hilazataz dudana. Garaizaleak zalantzari gabe hardcore eta metal zaleontzako, baina aizue, gaurkoa nahiko musikala joan zaigu ataritik eta aktualitateari ez du helduta gainera. Gaurko zornaino heldu gara, badakizue egunero izango gaituzuela hemen kolpez kolpe saioan astelehenetik ostegunera Antenatik eta albistegia zidon eta asteburuan badakizuela lantalde osoa hemen izango gaituzuela eta itsaso batutxa berere bertan izango dugula, investidura eta zenbat kontu izango ditugu beraz kolpez kolperen ingurumari honetan. Eta gaurko agur esate besterik ez eta eskerrak eman hor bestaldean izateagatik egunero bezalaxe. Eskerrik asko, gabon pasa. Esto me lo llevo a la tumba. Gracias, Chile. Gracias. Llevamos muchos años. 21 años que se hizo esta canción. Que nadie tenga miedo. Que paren las bombas en Gaza. Que les dejen vivir en paz. En su propio estado. Soberano. ¡Viva Palestina! Hoy más que nunca, con 6.000 de nuestros niños asesinados en Gaza, arriba